Arratsaldeon, Donibane Loizungo Campos Berri pilotalekutik, bertan lehen da bizi partida bat eta ondoren kiniela bat eskaintzeko aukera izango dugu. Interjai izeneko txapelketa, iazko xisterako zirkuitoan parte hartu zuten emaitzen sailkapena begiratu eta 6 aurrelari onenak eta 6 atzelari onenak aukeratu eta torneo bat jokatu dute. Orain arte jaialdiak bat baino gehiago izan dira, Kabanilasen hasi, Azpeitian jarraitu, Bartzelonan, Biarritzen, Donibane Loizunen eta Pauen izan dira orain arteko neurketak eta berriro Campos Berrira itzuli dira eta gaurkoa jardunaldi erabakigarria izango da. Lehendabiziko partida honetan, 5. eta 6. postuak izango dira jokoan eta batipat garrantzitsua ondoren jokatuko den kiniela datorren asteburuan ez, urrengoan urriaren 6an finala Bilbon izango da. Bertarako txartela bikote batek eskuratu du, Antxon eta Ibarruzeak osatutako bikoteak, baina gaur hemen ikusiko ditugun 3 bikoteetatik batek bakarrik lortuko du finala jokatzeko helburua. 3 bikote horiek, Goixerri Andonegi, Retola Zauriel eta Bailo Manzisidor dira, baina horiek geroko kontuak izango dira. Lehen da bizi partida ikusiko baitugu. Irudietan dituzuen 4 pilotari hauen artean, Gerriko Gorriarekin Iban Etxeberri eta Zugaitz Salaberri izango dira, eta Urdinez Ibai Iturrino eta Eduardo Suso. Feliz Espila, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, zu aritzara batera eta bestera ondo ezagutzen dituzu nuzkero pelotari hauek. Ez dute lortu, final aurrekoetarako sailkatzea, finalerako ere ez, baina gaur plaza polita da beraientzat ere, bertakoak dira 4 pelotaritik 3 eta irudi ona, partida ona egiteko asmoa izango dute. Bai, merezi da, ezta, honako txapelketa bat, fronto honetan jokatzi, ezta. Eta, bueno, honek ez da, lortu, final aurreko jokatzea, baina, 5. da 6. puestu ez da txarrazta, txapelketa morduzka bat jokatu daue, partido morduzka bat jokatu daue, eta, ez lortu eran, pentsamen du, 5. da 6. puestua, azkenean, ziengatuko da, ez da. Eta gero begira, nik usten dut kiniela hori 3 pareja, oso gogorra izango da. Eta aukera edozeinik iruazileikela, favorito igual izileik Reto eta Goixerri horre aurrian, bat bestia, baina, jokatu inbida eta Bailok eta nik usten dut, euren aukeri duko da. Partida izango da 2 bikote hauek orain mendik aurrera izango dutena, set sistema izango da noski, Felix? Bai, honek, amairu epini dugu, bizkat larri ez luzetzeko be, eta gero eta bostera, ez dakidu normalien ordu bete gehitua jokatu, ondo jutema da, bate ondo aztema da, eta tanto bizkorritzen bada, baina eta bostera, niko gogor izango da, eta gero aparte, sarri sartzen dira, tanto batera danez, deskantzua iko dugu, faio itxema dugu, deskantzua iko dugu, eta berriro beste bat utzitzen dagoen, ez da barrunda, eta zik ez da hori bore zazpi pareja dania, otzitsu leik ez dut, ez da izaten hain erokizie, baina 3 pareja izenera, horre beti berotuta gongo zu. Baina hemen set... Bai, amairu tantora, parkatu bai. Amairu tantora, bai. Izango da, bizet amairura, eta, bata iruaziko eta besti iruaziko galau, bostera izango holtzak, bai. Epaileak prest, pelotariek ere bai, eta sakea aurrelari urdinak Ibai Iturrinok aterako du. Seiguzu pixkatxo bat, nolako jokoa daukaten 4 pelotari gazte hauek? Joko ona, horre txapelketan, mate aiau izen finena, eta honek ezin nahi egau, baina nivela handiko pelotaria dira, eta oso arrezketxuk ez da, entzan honek partido batera, dozein iruazileak iso. Eta nik uste txapelketa osoa, bestiko hobetxua izan di, baina nivel ondo handiku da. Salaberri pasan urtien sisterako zirkuitoko txapelduna izan zen, eta hori gaitxen diotzu, nivel handiko dira. Eramandu azkenean errebotea Iturrinok, aukera jokaldia egiteko, ez du alferri galdu Ibai Etxeberrik, gainetik pasa eta lehen da biziko tantoa Gorrientzat.
Bai, oso arriskutsu da, kostau eta ondo manejatzen da, Etxeberrik, Haize pixka igual askotan larrei arrisketen dau eta igual egun espaduk gauza gondo urtetetzena, asko arrisketen dauena, beti peligro hori ikusten dauzta. Baina oso pelotari alegria da, han aurrien hartzen daueni, kostau ez da, mina handiz itzen dau. Atera du sakea, Iban Etxeberrik, errebotera pilota, ondo utzi dio Zugaitz Salaberrik. Iturrino. Bidartekoa da aurrelaria. Eta atzelaria berriz, Gasteiztarra. Toki askorik etzuen, baina oso ondo Zugaitz. Eta gelditu eta altura emanez. Fonto honetan kosta itzen atzera gaieti, Da gero zeun ze pelota eta dauen, geixa gaina, Baina, mitxu, kontuz, bizkate altura emota junda atzera aieketako, eta hemen peligru, ez da? Hor eskerreko orman gora juten dala peloti. Bana. Iturrino etorri da. Aldaketak izan dira nonbait, konturatu gara Edu Suso etzela atzelaria eta orantxe adierazi digute Gotzon Mandiola eta Tukulek direla falta jokatzen ari direnak. Ez egindako falta, beraz, partida Etxeberri eta Salaberri, Gotzon Mandiola eta Tukulek kontra. Bai. Gusti dezu honen Gotzon Mandiola, Ormabiku kiniela ezin dozu eta Ormabiku. Eta orduan, claro, igual ez da kontroletu bera ez da jankin. Ez da bedan ari dira orain epaileekin, berriro aterako dute, baina binaka jokatuta bai. Bai, bueno, kiniela horrela izaten da, igual ez da zoitzute, eta nik usten dute horronda zebera gotzon ez da jankin, eta epaile ez dautza, ez da hola jankin, da, abisoan bezala, ja badaki amendik aurrera ezilikala eta Ormabiku. Kinielan serien setetan hori, baina parkatu, setetan atalik Ormabiku, baina kinielan ez. Eta nik usten duk ekiboko dana epai izan da. Azando barri dotateko. Bina. Etxeberrik aterako du. Aurrean zain Gotzon Mandiola eta atzean Tukulet. Sartu da Gotzon, eta bitaren ona. Ondo. Gotzon pelotari bada oso fisiko mutila ondixe indartzu. Baina horre pixkat hoxi ez da gora bera egutzen dago jokun pixkat zentzaut eta entorten alin hori ondo oso perrigrosu da. Eskobisekin oso gorro joten dau, saki oso indartzu ataten dau. Eta, horlako ez da, eta gauzak ondo urtetzen azten da nien, oso perrigrosu eta edo zein eroazteko moduan. Rebote luzea izango da. Mandeolak eraman. Zugaitz Salaberri. Aurrelariari utzi dio. Eskubiz ondo eraman du. Bien tartean jarri. Ondo horregatu da Zugaitz. Tukulet. Tukulet pelotari bat ez da, indartzu, baina oso pelotari xe da, pelota asko sartzen dauena. Eta Gotzon berak dominetan normalien oso errebesaz da, inderra ondizia sorten dago. Bi urte okerezpanago, Tukuletek jokatu zuen profesionalekin, partiduren bat egigurenekin eta tornoren batean ikusi genuela. Ez da izileik, Lau eta bi,
13 lehendabiziko seta, 13 bigarrena, eta berdinketa balego, 5 jokatuko luteke 3. Pelotaleku handia eta ona da, historikoa, Ibane Loitzungo hau, eta hori izango da pilotari entzat, hemen jokatzea. Bai, hau tipiko ez da, pelotari honen pasaudi, eta, bueno, hau garnik ekute markineku nik usten dut gaur egunean, gaur egunean, intzanetik, nik bestot hiru fonto oso berezize die, naguna jokatzeko. Aurten gainera aldaketaren batzuk egin dituzte, esaterako hor 4 eta 7 artean, sakea atera behar duen tokian beste kolore bat eman diote. Bai. Eta hobeto ikus dadin. Eta ikuslek ere hobeto ikusiko duten oski. Lehendabiziko bipareta ez da ona izan, baina bigarrena bai. Bai, gotzon oso ondo ikusten da, Esan dut sekulu ez da holan jokatu. Berak eta, bueno, zatzat, zutzeko modoko frontoi da, hemen pelotari ba indarrasko daukana, berak dominete badau, aukera onbizi asko ikusten dago, tanto amaitzeko moduan, eta momentoz ondo hasi da. Lehendabiziko biparetarekin, Etxeberri ez du asmatu, baina Gotzonek bai bigarrenarekin, 5 eta 2 aurreratu dira urdinak. Falta. Ez da iritsi, laugarren parora pilota. Eta korri entzat izango da orain sakea ateratzeko aukera. Bai, Gotzonek sakiaz ez dauko lako, saki ondo atatzen normalien, baina kontrola pizkate erretema da, ez daude kontroletan saki. Keinu egin, baina utzi egin dio atzelariari, Tukulet. Ondo, hori. Guts orain, errebotea eraman nahian, Ibanek 6 eta 3. Sakea ateratzeko prest, Gotzon Mandiola. Mugutatu, Salaberri. Eutsi atzelari urdinak. Salaberriri erori egintzaio saskiti pilota lurrera. Bai, raro da, Salaberri pelota asko sartzen dau, oso gaina be, errebesa oso ona dauka gaina be, luzet dutzen dau, beso luzi da gaina be, ez da pelotari bira handixe, baina beso luzi duke, ez da palanka ona duke, baina, bueno, pelotari ez da usartu. Bona izan da sakea, Salaberri. Ikutu egin du. 3 epaile daude. Garat Salbat, Asier Uribe eta Gerard Irribarren. Eta falta adierazi dute. Saskiaren muturrarekin ikutu egin du. Eta pitimat pilota desbideratu. 4 eta 7. Eragindu pilota horrek, prestegoen Etxeberri aurrean. Tukulet. Aderki. Bai, oso ondo, altura topa bala, bueno, kendu itzen da aurrela isai. Eta baina erori, Gotzoni erori zaio. Bai, nik uste dut horre jugadan bat botata junda eta bizkor. Bizkorri mobido zestu eta urten ditza. Zubait Salaberri aurten protagonista izan da, pelotaleku honetan bertan, profesionalekin. Izan ere Beaskoetxea eta Eki partida jokatzen ari ziren. Master Biko final aurrekoa. Ez dut gogoan ze bikote zuten aurrea, baina izen handiko pilotariak ziren. Parean zeudenak, min hartu zuen Ekik eta Gasteiztarraren ordez Salaberri ateratzen. Galtzen ari ziren, bera sartu, buelta eman partidari, eta txartela eskuratu ahal izan zuen Beaskoetxeak Salaberriren laguntzari esker. Bai, bastakite, aurre ez da izan, baina atzien ez da egite, estorza esan izen, Bai, bikote handia zen. Bai.
etorri aurretik aztu intzaigu datua begiratzea. Baina maila handiko bikotea zuela bai. Eta hotzotzean sartu eta ekik egindako lana hobetzea eta markagailua iraulia izatea handia izan zen berarentzat, sekula ez zaio ahaztuko. 8 eta 5 urdinak aurretik, gogora ezagun 13 dela seta profesionaletan, normalean 15 izan ohi dira. Eskubi zerrebotea Mandiolak, bote handia egingo dio. 9 eta 5. Horrela izik alegin dumizan sartzen, atzela izik esan bitzan, alegintzeko sartzen, ze pelota hori ikuste zen gainetik pasako zela. Tantoak nahiko azkar, orain arte. Alderik handiena markagailuan, laukoa izan da, 7 eta 3 eta 9 eta 5. Berritan lortu dute tarte hori. Zugaitz. Errebote lanak aurrelariak egin beharko ditu. Ahal izan duen moduan eraman du Mandiolak, ez da iritsi Salaberri. Tukulet. Mandiola, indartsua errebotea, iritsi da Salaberri, ondo utzitakoa baina iritsi. Oso hanka bizkorrak erakutsi ditu Tukuletek eta tantoa berak lortu batzean. Eman, egiten dio txikia izan arren. Gogo joten dago, gero Zuaitz ez da beran egun gaur, galdutxu hor pelota erratza, galdutxu hau ez da niko erratza izan da, baina ez da lortu sartzi. Gotzo Mandiolaren sakea. Bote handia egin dio Salaberriri. Jokaldia. Harrapatu, baina ezin pelota frontisera eraman. Askoatzen ari da gehienetan Mandiola horre. Bai, pizkat arrisku hartu dago, hortik kostado botati, baina, tanto indau. Belozia ambizio motza eta hor gaina zaran kontra zoi zenin, bihurretan jutez azkeneko metro hor, pentsetan dute zazelan enkipini ero lepu ero sartu hor dugu. Aire sartuko da Salaberri, bipareta, orain bai. Azkarratera da. Bertan onda, gotzon, pentsatu eskure datorrela, baina gesto belozia emotza eta zarara junda. Tiro lehitxe. Doribane Loitzungo, Campos Berri pilotalekoan gaude. Interjai torneoko kiniela ikusuko dugu jarraian. Erabaki garria izango da, hortik aterako baita finaletako bigarren txartela eskuratuko duen bikotea. Gantxon Alberdi eta Ibar Luzea Bilbon izango dira urriaren 6an finala jokatzeko. Pelotakada ona izan da, atzean aurrelari gorriak sartutakoa. Errematerako aukera orain Donibane Loitzungo aurrelariak. Tanto izan da. Bai, urten dau, Zabalera urten dau. La gentia gertu da, ja uri junda, baina, hemen ondiok giro hona da, eta azkenin gentia, bertone ondiok onako giroekin gentia etorriko da, eta postena, onako jentetxe gotia hemen. Ez da erretza fonto hau, zema 2.000-3.000 lagun sartzen dira, eta betetzi ez da erretza, baina gente asko sartu da. Pasa, luze, falta. Tanto bakarra falta zaie lehen da biziko seta irabazteko Urdinei. Ez dute, euren egunik onena orain arte, Etxeberrik ez eta Salaberrik ere. Eta Urdine gaina aparte oso serio da bize jogatzen. Eta, da ondo. Eta nik uste dugu Urdine iruazteko, ondo jogatu gu daula Europe, horretxe ostutzien ez da zerregaletako. Ointxe etorri zai, gogora Feliz lehen epatu dizut Tokulet, eta nik uste gertatu dela Salaberri eta Ekiren artean gertatutakoa. Minbielek min hartu zuen, Eigurenekin jokatzen ari zela finala edo izango zen,
Eta bola, bai, eta tukulet ateratzen da uste. Bai. Hori izan, bakerezpanago, profesionalekin jokatu duzuen egunetako bat. 13 eta 7 bukatu da lehendabiziko seta, oso azkarra izan da gainera. Eta asko aldatu beharko du bigarrenak. Bestelako emaitza lortuko bat dute. Aldagaletan sartu dira atxeden hartzeko pilotariak. Baina berehala ikusiko ditugu bigarren setean. Xistera zirkuitoak ere urratsak egin ditu, mutiletan, esketan ere ari dira. Ekainean Markinan jokatu zuten, uztailean Elizondon, abuztuan Kabanilasen, irailean Donibane Loizunen, Lekeition eta Mutrikun, eta oraindik beste pare bat edo izango dira, Feliz? Bai, urrian hone jokatzen da Berritxun eta Noainen. Eta gero azarun da geratzen dira beste lau, Durango, Durango Andoain, Tolosa, eta tengatzen da laugarrena, ja... Bai, lehen ere. Bai, leheneko egoan esan dut, honen estuete. Zoreko zaigu. Eta final laurrekoak eta finala non izango diren, oraindik da, Zumaia. Zumaia, bai, final erdikoak ondiok ez da, bueno, ez da kiru nun ingo da, miametze finala izango da Markina. Iesko moduan, Markina izango da. Eta semifinala bondio ez du pentsau nun izango dian. Pasan urtien motrikun izan, da urten ikusiko dugu. Beste leku bat topatuko dugu, ostortzine motrikua, bueno, beti ongoa, bueno, pelota sale asko da, baina motrikun, da ondo tortzen da. Bigarren seta astera doa, 0-tik abiatuko dira hemen. Zazpitatu baino ez dituzte egin Donibane Loitzungo gaztek. Eta ea, zerbait aldatzeko modua egiten duten bigarren honetan. Pelota jokoan da. Iban Etxeberri, gaiztoa doa. Zer rebote. Ona. Kualidade handiko pelotari bada, igurle bidauna da pixkat heldutasun ez da, edadia tortzen dena, o partidu asko jokatzi, ero ikisteko sasoie dauke hondiek. Baina kualidadeko oso ona duk ez. Da postura epe oso onak. Utzi Mandiolak, errebesez jarri da zabal-zabalean, eta goiko txapan jodu. Tukuletek bidalitako pilotak. Orain ere zeinen erraz joduen pelota eta hori atzera joango zen, Bai, postura oso ona dauk ez, da pelotari da, baina, bueno, hemen front honetan maize pazten da, askotan juteza altura topeta, o esker horma, o aurrien zare jotezu, nahi barik. Erdira, ondo, bai. Rebotera, pelota gaiztoa da, Mandiolaren txatera mandu, Zugaitz. Tukulet. Eskubiz orain min egin nahian Zugaitz. Ondo sartu da Gotzon eta min egingo du berak. Nahiko egin du Zugaitzek. Beste pelota bat Mandiolaretza, baina ezin iritsi. Iritsiko zela ematen zuen. Bai, pasten eskerroma junda eta gaina eskerroni jonda goni uste dio barruri, etza usta barri do. Zalantza handiena horritzaten du pilotariak ez dakiela ezker horma zenbateraino joko duen eta zenbat aterako den. Bai. Lehen da biziko tantoa, bigarren set honetan urdinentzat. Gotzon Mandiola eta Tukuletentzat. Etxeberri. Ipar eta Mandiolak bere burua saldu, baina huts egin duen gero. Aukera hona zuen, Etxeberrik Zabaleti txaparen gaina moztuta tanto egiteko. Bai, lopasak burutik gauzada pinogizatu etorriako, igual ezpentzako ormabiku botakotzat, moztu ingot, ja begira hasi da.
Sartu horreko hori peloti normalin sartu imediat eta gero hori atzera botatzen duzu nini hori begitxu, baina junda sartu horreko begitza eta peloti galdu du. Otso Mandiolaren sakea ez da laure eritxi. Lehen ere falta bat egin du, lehen da biziko setean, orain bigarrena. Bai, ez da ukitzen, ondo saki ondotatzen dugu, velozia emotutza, baina ez da ukitzen kontrola ez da ukitzen lautit ez azpiri bitxartin hor. Iban Etxeberriren sakea. Tukulet. Iban gehiagi jetxidu pilota hori, papera joan zaio. Hori bine betu arrebotetan horrek, baina estabil, euren gustora estabil. Txaloz, animatu nahi dituzte bertako mutilak. Ez dira euren joko horik onena ematen ari, eta ea. Bai, aparte, etxien jokatzen da, ez da, nahiko dago, nervioso ibalango da. Gotzon Mandiolaren sakea. Eskubiz jarri da aurrelari bizkaitarra. Eta ezin behar bezala pelota saskian sartu. Iban Etxeberrik 4 eta 3. Gotzonen sakea. Atzera Ibanek, eta atzeren xamurra. Hori normalien hor pelota hori aurrela izi sartu egon. Onde ukide baina sartzeko, baina itzi daga. Hori ikusten dena da, beraz tala sentitzen nahin konfiantza hondikin. Salaberri. Gotzonek ozta eman. Errebotera pilota Etxeberrik. Eta orain errebotera eraman ezenik gelditu dena Mandiola. Bai, hormabiku botata junda eta bilegan etik baina txartut. Gusten da hor, hormabiku botata junda. Hirugarren berdinketa jarraian bigarren set honetan. Lehen da bizikoa erraz irabazi dute. Mandiolak eta Tukuletek 3 eta 7. Bigarrenean Lapurtarrak 2 eta huts aurreratu dira. Baina Pina 3 eta 4 egin dute. Tukuletek pelota atzeratu. Etxeberri aukera sartzeko, baina botelaster sartu nahi izan du. Eta bai, hori peloti atzela izan da, ez da eskatu batzau isiliko bada, baina hori eskatu mitzane peloti atzela izek, ze horre berak oso txartu, jundak horrik aidera sartzeko asmuaz, baina ez da llegau eta gero alegindu sartzen, baina ez sartu. 5 eta 4 gorri. Tukulet. Mandiola, oraingoan barrura arrebotea arrebesez. Kanpora. Ezker horma ikutu du azken momentuan, frontesera iritsi baino lehen asko zabaldu da. Kontrakantxara alde egin dio. 4. berdinketa. Gotzon Mandiola. Salaberri. No. Eskubiz erantzun dio atzetik. Salaberrik, Tukulet.
Ez. Botea barruan egingo zuela bazekien. Eta nahiko postura behartuan sartu da. Zabalean Tukulet. Gorriak aurretik. 6 eta 5. Berdinketara bila Urdinak. Tukulet. Utzi Gotzonek. Tukuleti falta adierazi diote epailek. 7 eta 5. Ez dakit pote egin dion. Bai, hori izan da, hemen ez da ikusi, Ez dut ikusi, baina, bueno, epaile bertan onda, baina bertan onda, eta... Oso zerraru indau, baina, karo, hemen zestua dago batzeko aldetik eta ez da ikusi. Baina epaile bertan onda, zik ikusiko gara. Etxeberrik ere eskatu egin du, pare-parean zegoen. Eta jokaldia ondo ikusi du Donibane Loizungo aurrelariak. Lehen da biziko setean adina tanto egin dituzte, bigarrenean Etxeberrik eta Salaberrik. Zubaitzek atzeratu. Mendiola, aukera ona Ibanentzat. Ipaleta goxo-goxo, baina eskura eman dioia eta gero ez du barkatu Gotzonek. Etxeberri estabil, ze horrek gaina kostabe botatzen horien, gaina kriston belostia motzan normalin da, honbe botatu suabe eta eskure. Estabil, igual esto barri zideuket estabil konfixantza hondikin, oso ze bai, normalin horrek gaina kostabe botatzen horien oso belostia itzela motza. Eta gaur da bilde, suabe botatzen. Mandiola. Tukulet. Etxeberri. Gotzon. Txokoan ondo utzi. Mucho. Egin da. Salaberri. Baina txarra. Ondo. Ez du ikutu. Ez. Eta Salaberrik jokatu, olengoan suerte izan du. Bai. Olengoan kanpora bota da, baina honen suerte, kanpin da. Lehen da biziko setean, baina tanto gehiago egin dituzte bigarrenean Etxeberrik eta Salaberrik. 7 gelditu dira lehen da bizikoan, orain 8 egin eta aurretik dira. Txokoan ondo utzi du, lehen Gotzonek. Bai, baina besti... Horrek ondo indu eta eskobatekin sartu du, baina sartu. Etxeberri gogor. Tukulet. Ezin, asko baztertu dio. Bai. Danak hortxe Tukulet, esker hormazi etote pelota dana, botan etxon errebezaz. Eta gitxura bera, aurrelari eta atzera izen bitxartera, aurrengo igualde gora joten da paseta, eta, bueno, kontrola duke, errebezakin. Ederki gurutzatutakoa izan da, ezker hormarantz. Eta etzen arraza. Itxatxita zijoan pelota hori, hormatik ateratzea. Saskia lotu eta badoa, sake ateratzera Gotzon Mandiola. Garrido. Haure labur gelditu zaio. Ibarna. 9 eta 7. Luzea atateko bihurrez, Iban Etxeberrik aterako du. Balakoa da sakea, jauzi handia egin behar izan du Tukuletik pelota sartzeko. Etxeberri. Eraman Mandiolak aurrera egin du. Txokoan utzi, iritsiko alda, bai. Gehiegi jetxi du ordeak ero Pipareta. Bai, haikak horrek egunera ez da gatu ondo haikak niko oker eukitxu. Eta, bueno, ikusi da aukeri daukela hor tanto itxeko, baina ez da basmau, koldura bota dute.
Iritsi dagotzon. Txuankak ezin zen dago ondo pini. Okorrek egundanin. Alde polita lortu dute Etxeberrik eta Salaberrik. 10 eta 7. 13 da seta. Tukulet. Salaberri. Ondo. Oso toki gutxi zuen. Bai, bapez. Moztutakoa. Hau, tanto izan da. Bai, da bertan onda, Iarri zagota moztu bideoa eta ez da sartu, baina bertan onda, Tukulet. Aurrekoa oso pelota zaila. Sartu du. Ordea hurrengoarekin. Sake atera du Etxeberrik. Orain Tukuletek eta oso gertu daude horren seta behartzetik. 13 eta 7 ametu da lehendabizikoa eta 13 eta 7 bukatzeko arriskua bigarrena, tantoa gorriek egiten baldin badute. Letzungo aurlariak atera, Mandiola gehiagi arriskatu errematean, eta nola datu den kontua zer batetik bestera feliz. Bai, hori askotan paresten, ez da izagaitxik, ez da. Azeran neko txarto, utz bin daue urdinek, horre bentaja hori tanto bire gero binin daue, baina ja txipe bizkat aldatu indau, ez da. Gorriziek gizia sartu jokuen, da urdinek utz gizia indaue. Oso partida laburra orain arte, 33 minutu daramatzate. Eta hirugarren setak erabakiko du, nork irabatzeko duen eta nor izango den Interjai torneoan poskarren. Etxeberrik eta Salaberrik 7, Mandiolak eta Tukuletek 13 lehendabiziko setean eta bigarrenean Etxeberrik eta Salaberrik 13, Mandiolak eta Tukuletek 7. Gogora ezagun, neurketa honen ondoren Interjai zirkuitoko final aurrekoetako kiniela ikusiko dugula eta hor erabakiko dela Bilboko finala jokatzeko txartela zein bikotek hartuko duen. Zauzketa egin dute epailek, gorri atera da eta sakea beraz Iban Etxeberrik aterako du hirugarren setean. Pelotarik ez dute aldatu, Feliz, pelota bakarrarekin ari da jokatzen. Bai, gustora da bizelako, askotan etxen daue, gaztiok igualen ikusi behar kontradizu zelan ze pelotak ondo da bizen, atatzen da pelota bat, ondo, otxarto, ara jarraitzen daue. Da, kiniela bardin, eta zema bidez adutzen dizu, gustora espasa los peloteos eta barri bat, o bizitxu hau, o mortela, o keba, atatzen da, lehenko peloti atatzen dauna, ara jarraitzen daue. Ja, nik epitzatzen. Ze gustora ze batzu, pero horrez pelota horrez, zari, estotzima nigozu bizitxea ba, o pelota motelagoa, ero pelota barrixe, horde guztu aukeri eta atera eta jokatu. Baina normalien pelota bat az dana. Azazten dit, amaitxu arte. Apurtzen espada. Hasi da hirugarren seta. Zaki ona. Oso ona. Gutxo, no? Ezin izan du eraman Tukuletek. Pelota niko bizize da eta horre moduan jota moduan zazpetik Eko urran, bitxu, zeako haikizien dauen. Bat eta utz, hirugarren seta, 5 tantora izango da. Tukulet. Salaberri. Mandiola, aukera Ibanentzat. Errebesez atzeratu egin du beti gora. Tukulet. Ondo, normala. Tanto izango da. Bai. Bene.
Nahiko egin du. Bai, moten izan da, ailegau egingo pelota hori, rebotera, baina ailegau egin da, eta aizize buena. Merito handikoa, Tukuletek jo duen pelotaka da. Bai, errebezaz, pasau egin dago zuaiz, eta erdi txula, hor jo dago. Bana. Gozo Mandiolak aterako du orain. Sartu Etxeberri, oso indartsu atzeratu. Gotzon, bote egingo dio Ondo. Salaberriri. Sartu beharra zaukan Mandiolak. Ondo. Zerki jarritakoa. Joditante izango da. Bai. Zer rebote, Ja, bigarren olako rebote botatzen dauna, Altura, topau, eske ondo rebote. Horrek rebotetzen da honi horta, ondo rebotetzen dago. Baina aurrengo piskat galdu itxen da. Gaineti pasatzaio. Eta bigarren tantoa korri entzat. Etxeberriren tantoa. Horrengo ere oso atzean jarri du. Baina indar gutxego zeraman eta ez duen bote ahondirik egin. Tukulet, ederki utzi dio. Eta ondo atzeratu gero. Berriz ere Tukulet. Salaberri. Atzelarien arteko jokoa tanto honetan. Mandiola. Oso aurrera joan behar izan du. Salaberri, konfiantza gehiagorekin dabil orain, eta tanto bikaina. Horreta botatzen, horrek ustaba, justu ze velozia motzan. Baina, habilida hor suabe, ez da ipa konfiantza barik balde olaintxe, baina oingun sartu dau eta bitxusak velozia motzan. Aukera ere alako da zuen, baina errematea benetan dotore izan da. 3-1. Lapurtarrak aurretik. Laburragoa aurrekoak baino, sakea, baina balekoa. Tukulet. Salaberri. Eskubiz orain Tukulet. Zugaitz. Mandiola. Zugaitz Salaberri. Pelota baztertu. Mandiola. Tantoa burdin. Bai, nengo antzera, junda gaina, nengo antzera rebotio daue Gotzonek, Mandiolak, eta junde, bile junde, hor Etxeberri, lehen ema kostaba botada modu, ba igual hona aldatu ingo, igual barrure, ja preparetan onda, kostaba botateko. Ze botako ban ez dakio, lehen hor mabiko botatza, igual barrure botako ban. Baina antzerantzi zena, joku, otantu. 2-3. Mandiolaren sakea. Eskubiz jarri da aurrelari urdina. Eta huts orain. Bigarren berdinketa, 3. setean, edo zer gertaliteke bukaera honetan. Laugarren tantoaren bila, Gotzon Mandiola sakearekin. Salaberri. Oso gora atera da pilota hori, tanto. Suertez. Ba, ja biharna, kanpora bota da, baina, irutik bi tanto izan dira. Izan dira, horrepe kontau itxen da, suertezko, baina eskat amorru moten da horre, nolako tanto itxen dituen nien amorru moten da. Horre bestote, nik Tukulet euki deura sartzeko aukeri, ez da pentsau, kanpo joko banik jaikixe.
Azkena falta zaie gorriei, bi beharko lituzkete irabazteko urdinek. Erdira, ondo. Atzera Salaberrik. Norma libratu du. Eskubiz errebotea Gotzonek. Eutxi, Salaberrik. Tukulet. Pasau. Uts orain. Erreboteatzeko garaian eta azken tantoak erabakiko du irabazlea. Bai, momento txarri gaina be, utzin dau, lehen bi palo jo dau, bi utzin dau, aurretik. Txeberri, hor inderra jota, ez da junen bakarrik ondo reboti eta barrure reboti eta sino que inderrazko monda junda eta hori txik utzin dau. Galoak, lau protagonistei azken tantoa jokatu aurretik. Bi paleta atera du eta kanpora zuzenean. Haze partida bukaera tristea, Gotzon Mandiolarena. Bai, baki olako ditzen, ez da, baina horrek ez di, horrek baten uten gotzu ondo, hoi bihar botata, ez da, hormabiku bat eta ez tanto itxia. Baina, pena izaten da, ze azkenean ikustezu joku ero tanto jokatute barik indau arrezkau tanto bata. Amaitu da beraz, lehen da biziko partida Donibane Loitzungo Campos Berri pelotalekuan, boskarren postuaz jabetu dira Interjai zirkuitoan, Iban Etxeberri eta Zugaitz Salaberri eta 6. bukatu dute, Iturrinok eta Susok edo gaur jokatu duten bere ordezkoek, Gotzon Mandiolak eta Tukuletek. Eta ondoren eskainiko dizuegun kiniela garrantzitsu horren aurretik, erreportajea ikusiko dugu, Xistera lanean jo eta keari da azken aldian eta 2017an kampusa ere antolatu zuen. Oso arrakastatsua, 40-50 bat lagun espero zituzten, baina azkenean 80 neskamutil elkartu ziren, denak ere zesta puntaren inguruan, ezin hobeto pasazuten eta prestatzen ari dira datorren urtekoa. Aurre ikuspen guztiak gainera gainditu egin dituzte, baina berehala jakingo duzu zergatik. Lehen izan zirenek oso ondo pasazutelako eta herriak ere haien kontuak entzunda prest daudelako 2019an bertan izateko. Guran genuen, lehenengo kampus bat egitea, ume guztiak elkartu eta beste puntaz gozatzeko, ezta? Lehenengo Xistera kanpotan batu ditugu Gipuzku, Bizkaia eta Arabatik etorritako gaztetxuak, baita Naparrak ere, eta baita iparraldetik etorritako gaztetxuak ere. Beraz, aniztasuna badago, bai hizkuntza aldetik eta hori politxa da. Eskueraz, eta beurak izatexo beste dani frantzesi. Nire jafaldetzen naiz eta Donibane Loitzunekoa naiz. Ekaiz beitia naiz eta mutriko horra. Me llamo Daniel, vivo en el Orz, un pueblo de Noain. Ni zarona, markinekuna, eta oso ondo napasetan ze hemen asko ikasten da eta lagun barri asko itzen dira. Ilusio handixaz eta bueno, oso posik etorri da. Et après, il y avait le sport, il y avait aussi tout ce qui était autour, d'être avec d'autres enfants, de manger ensemble, dormir ensemble, avec les différentes langues. Lui ne parle ni espagnol ni basque, donc c'était sympa. Mais non, il avait l'air content. Para ellos, el tener un poquito de responsabilidad, independencia a la hora de hacer un campus, encontrarse solos, no jugar siempre con los mismos niños en los mismos frontones. Además, tal como me han dicho, han hecho algunas actividades que han sido diferentes. Creo que para el desarrollo de un niño pues, es importante. Ezagutza jokoak egingo ditugu, beraien artean, ezagutzen juteko eta konfiantza hartzen juteko. Kontuan hartu behar da, Euskal Herri guztitik datozela umeak eta beraien artean ez dira asko ezagutzen.
daukasun zenbaki bat, eta esaten nian zenbaki hori 2 bitalde, eta zenbaki horrek dakana junbiar da, eta pañuelo hartu jo. Bestiai hori lotu, soltatzen dana eta ematen jona pertsonia hilelen horrek irabazi. Urduritasunez geunden, beraien erantzuna ikusteko, baina ikusi dugu beraiek oso pozik, oso ilusionatuta etorri diala, eta horrek ere lasaitu gaitu, ez? Hicimos unos juegos, luego fuimos a comer, la comida excelente, la mejor comida. Eta bazkaldu eta indar berritu ostean, joango dira 3 frontoi ezberdineta zesta-punta jolastera. Tolosa, Donostia eta Andoainera. Kantxa barruan zesta-punta jolastuko dute, baina kantxaz kanpo ere beste joku batzu ingo ditugu, beti ere pelota eta zestarekin lotuak, teknika pixa lantzeko, eta beti ere ezagutza, behin arteko ezagutza hori pixkat lantzeko. Mugimendua egiten duzutelarik, poliki eta ongi egin behar dira, eta hori da egiten duzularik polita da ikustea. Aurreneko Euskal Herri mailako puntista gaztetxo guztiak 12 urtekoak elkartu, eta elkar ezagutu, azkenen beraiek daukatelako zesta-puntaren etorkizuna eskutan, ez? Bigarrena, motibatu, beraiek, ilusionatu, zesta-puntak merezi dulako, ez? Eta hirugarrena, xistera aldetikan, gure apostua bada zirkuitoa, afizionatu mailako zirkuitoa, baina apustu sendona arrobia da. Mis amigos empezaron a jugar y yo en ese momento no sabía qué deporte era, no conocía ese deporte. Yo de esos deportes solo conocía la pelota. Y empezaron a jugar y me dijeron a ver si quería probar, su profesor. Y yo les dije, pues vale, me gustó y empecé a jugar. Egin bat neskatxoentzako ondo ze estaz asko eta horan askoz begeixe ezagutzen di eta ikusten dabe bai dagoela neskak bai jokatzen dabenak, ze onarte beti mutilekin eta bueno. Neska gitxi daz eta orduan gustauko atentzia gitxi zestaz jolasten. Fundazioko auditorioan zesta-puntako hitzaldi bat, eta hor gazteek galderak egiteko aukera eduki dute. Profesionales a darnos una charla y enseñarnos más cosas sobre la cesta. Nos hemos dado a conocer, ¿no? Y hemos respondido a las preguntas un poco acerca de nuestra vida como pelotaris, como profesionales. Hasiera baten lotzatu egin dira pixkat, baina gero 1000 galdera egin dituzte. Hori esan nahi du pozik egon direla, ez, eta gustatu zirela hitzaldiak ikuste. Un poco también les han interesado mucho en cuanto a nuestra vida como pelotaris en América, ¿no? Ilusio egiten da holako ume txikiak, zugan mirespen pixkate ikustea. Eta kuarto diferentetan danok aldauten behulo, 2 kuartuak ez dakizema kuarto.
gosaldu ondoren, batenak elkatuko gara galarretan 10:30, gazteak jolastuko dute festa puntara txandaka, eta ondoren profesionalak beraien artean partidutxo bat egingo dute erakustaldi moduan. Dago beste kiroletan kampus asko egiten direla eta umetile bat egoten direla. Uste dut bazala garaia zestan bebai aurrera pausu hori ematia eta hori nik uste lortu dutela, ze 80 umetxo hemen egotia nik behintzat ez nuen espero, Eta oso pozgarria da ikustea bebai, zestan bebai badaudela umiak eta holako ekimenak egiten direla. Izan da datu pixkat harrigarria gutzako, 50 bat espero genituen, eta 50 ia bikoiztu egin dugu, Orduan, gure antolaketa baita ere pixkat zaildu da, baina, positibo izan dela denentzako, eta... Arrakastatxoa izan dana, eta espero deguna ala jarraitzia. Creo que es una buena iniciativa. La cesta, por lo menos en Navarra, es un deporte minoritario y se está dando a conocer y creo que cada vez hay más auge y más niños que están interesados en participar. Et après, c'est très bien parce que souvent, c'est entre 4 ou 5 équipes du côté nord en France. Et donc là, au moins, ça leur permet de jouer contre d'autres clubs et d'autres enfants et d'une autre manière. Ondala urte batzuk oso ume gutxi zeuezen, jokatzen. Eta hon berriz ikusten da, pilu da bezala. Nik oso ondo pasabot, lehenengo hasi gazenin ez noan ezautzen pertsona askoik, da gero ezagutzen juga. Es una manera de un poco de que todos los chavales se conozcan ya desde pequeños. Que no solo se vean en el vestuario y en la cancha, sino que convivan, que compartan, esta cosa yo creo que es muy importante porque les une. No solo como pelotaris, sino como personas.
Agurterdi Donibane Loizungo Campos Berri pilotalekutik Xisterak antolatutako Interjai torneoko final aurrekoetako kiniela ikusuko dugu une batetik bestera irudietan dituzuen 3 bikote horien artean. Mendizabal eta Andonegi, Arellano eta Iriondo eta Bailo eta Manzisidor izango dira eta gaur hemen gailentzen denak urriaren 6an finala Bilbon jokatuko du. Bertan izango diren Antxon Alberdi eta Ibarluzearen aurka. Horiek lanak aurretek egin zituzten eta bigarren txartela 3 bikote hauen artean jokatuko dute. Kiniela sistemaz, 25 tanto egiten dituen bikoteak lortuko du helburua. 6 pilotarietatik 3 mutrikuarrak dira. Eta sakea aterako duena, Ekaitz Mendizabal Goixerri, horietako bat. Hasi da neurketa. Atzelari lanetan Uriel Arellano Kabanilasekoa da. Gerriko urdinarekin eta aurrelaria Julen Iriondo retolaza. Gora, oso gora bidali du Urielek pilota hori eta aurreneko tantoa gorrientzat. Felix Espila, egunon. Egunon. Izen gazteak, joko ona dutenak eta helburu jakin bat. Finalerako txartela lortzea, orain arte partida jokatu dituzte, pixka bat aldatzen da kiniela. Bai, bueno, beste modu batera ez da, pentsauen duen aukeri imun laugarren puestu bai, horta sartzeko finalea, eta kinili 25 tantora ez da. Eta bueno, oso parejatu izango da, nerviosismo hasier izango da, baina hemen honetan adeuke aukeri finala juteko. Andonegi, bigarren tantoa jokoan, Iñaki Bailo eta Mikel Manzisidor sartu dira. 3 zenbakiarekin jokatzen ari den bikotea. Gutxitan aritu izango ziren pilotaleku honetan, naiz eta arestian jokatu duten hemen. Bai, Goixerrik eta Mantzik aurtengo udan jokatu daude, hemen, baina bueno, bestiek ez da zoitzute hemen fonto honetan jokatzie, baina bueno, ni uste ondo moldatuko dira, pues ja pizkate nivela baduke da edari bai ikisten juteko eta une honetan, 4-3, mutrikuarra kantxat noden 4-3. Ondo ezagutzen dute elkar. Andonegi katzeratu, Manzisidor. Atzelarien arteko jokoa. Huts egin durain Iñaki Bailok eta tantoa berriro gorrientzat eta aipagarria da Feliz euren artean jokatu dituztela aurtengo torneo honetan partidak eta retolazak eta Urielek irabazi egin dute, bai Bailo eta Manziren kontra eta baita Goixerri eta Andonegiren kontra. Horrek ez du ezer esan nahi, baina gutxienez hori gogoan izango dute. Bai, bueno, azkenean hor hiru talde lau irabazi eta bat galdu iben eta gero tantuan gora beran azkenean Antxonek eta Ibarluzeak finalea jundiz direkto, baina Goixerrik eta Andonek irabazi zitzen Antxonek irabazi iban Retolaza eta Uriel, eta Retolaza Uriel irabazi zitzen Goixerri eta Manzi, así que junzen triple empate junzien eta tanteo asko obizeukan Antxonek eta Ibarluzea eta hori gaitxi finala junzien, baina bueno, ez da nire izan, hori oain beste desberdine da, beste talde bat bada eta lehen ze paso izan, hori hor gatu da. Lehen da biziko tanto egin dute urdinek, orain bigarrena eta tantorik gabe, punturik gabe dagoen bikoteko bakarra orain arte, Bailok eta Mantzik osatutakoa. Esan dututen, ez da ze pelota komeniakuen, baina eta daue peloti ez da pelota berdina jarraitzen dauen. Eta neko, igual berotuko da, ez da, gaur egualdi neko beru da, baina pelota neko motela da, Goixerrik atzeratutako pilota ondo gelditu du Urielek, aukera orain Ekaitzentzat, txapagainan edarkin ortutakoa. Ondo, Niko forzaute Urielek hartu batzeko orman, da ezin zinetzak kendu Ekaitzen Mendizabali. Eta horre hori denatzen dagoenik ondo amaitzen da horretantu. Interjai torneo honetan, iazko Xistera zirkuitoko 6 aurrelari eta 6 ertzelari onenak aritu dira parte hartzen.
bosgarren postuan eta 6. postuak erabakitzeko lehentxeago jokatu dute. Iban Etxeberrik eta Zugaitz Salaberri gelditu dira bosgarren eta 6. Mandiola eta Tukulet beste bikote bat finalean. Antxon Alberdi eta Ibarduzeak osatutakoa. Eta finalista bila etorri gara gaur hona Donibane Loitzunera eta 3. bikoteak ere lortu du bere lehendabiziko puntua. 3-2 eta 1. Bailo bat ezaguna da. Danieko pelotalekuan jokatzen ari den nafarra delako, baina hau Anaia izango da. Anaia da, bai. Noaingoa, ere eskola badure. Bai, noain, ian amairu jokatzen da, Sisterako zirkuitoko txapelketa da. Eta, ondo. Eta zaila sartu du, Urielek. Bailoren bipareta, ona. Ondo. Ez ustean, harrapatu du Retolaza eta bigarren tantoa lortu dute Bailok eta Mantzisidorrek. Torneo hau, Kabanilasen hasi zen ekainaren 24an. Gero Azpeitian jokatu zuten uztailaren batean, Bartzelonan 2 jardunaldi izan ziren, uztailaren 7an eta 8an. Biarritzen jokatu zuten uztailaren 25an, Donibane Loizunen irailaren batean, eta hurrengo egunean Pauen berriro ere Campos Berrira itzuli dira eta azken jardunaldia lehen esan dizugun moduan Bilbon izan da. 3. puntua jarraian egin dute Bailok eta Mantzisidorrek. Eta orain Retolazak eta Urielek tanto egin ezkero iruna berdinduta leureke 3 bikoteak. Goiko txapada jodu Uriel Arellanok eta 4. Iñaki eta Mikelentzat. Bai, tanto jarraian, da gaina ondo tortu da hori, ze berotute hoteza eta konfiantza hori hartu dau. Eta gero, bailo, aprobetxa duizela, ze Mantzipa atzelari oso gaztetatik gaina oso pelotari hona da. Eta fonto honetan badak izedan jokatzie, eta bailo, aprobetxetzen dauen. Gauza asko ileke. Rebote zailera manditu Mikelek. Andonegi. Errebes indartsua. Bailo oso zabalduta zegoen eta ezin izan du batekin pilotarekin. 4. tantoa Goixerri eta Andonegi direntzat. Bailo zain onda, baina azkenin xirganetik pasatua pelotari. Zain da, eta azkenin bitxun hartu dauen pelotari. Bero itxen dau eta rebotetik peloti asko urtetzen dut. Sakea ateratzeko prest, Kain Mendizabal. Goixerri, eta ere pilotari izan dakoa. Bai, da ondo, ona gaina be. Entrenatzaile hobie. Sekulako lan egiten ari dira Mutrikun. Bai, ikusi duzuia esan duzu 3 motikoar, ja. Lehenengo pelotari 3 motikoar ondia. Eta gazte bat, estatu batuetan, okerrezpanago, Miamiko frontoian. Bai, Buenaga, ez? Buenaga, bai, eta Erik bai Danian. Hori ja ez da ingo gaztea. Ez da ingo gaztea, ez. Baina bai, Danian dago, Miami, zaun Danian da jokatzen. Ion Buenaga. Oskarren tontoa, Ekaitz Mendizabalek egindu Ezker Hormaren kontra. 5 dituzte Goixerrik eta Andonegik, 2 Iriondok eta Arellanak eta 4 Bailok eta Mantzisidorrek. Lehenengo bien arteko borroka izango da hurrengo tantoan. Goixerriren tantoa. Mantzi. Aztertu egin zaio eta utzi egin dio Ekaitzi. Barruan egingo du botea, baina gaizki joan da pelotaren bila Iñaki Bailo, 6. Gorrientzat. Bai, eskuskunen horre tanto itxiko moduan eukidau, baina ez da usartu, bertan onda, Onda. Hiru Mutrikoar eta 2 Nafarrere bai, 2 eskola ezberdinetakoak gainera, Noaingoa aipatu dugu dela Bailo,
Eta bestea, Nafarroako beste eskolakoa, Kabanilesekoa, bere aipagarria da, dagoen afizioa eta egiten ari den lana. Ba, sinisteko ez da Kabanilesen, horreko herri batean izan frontoie eta zesta punta jokatzi, Pelota zaila. Lan bikaina etxen daue eta, bueno, pelotari mordu da zon. Ederra izan da, kaparen gainean, moztuteko pilotaka da hori, indar askorik gabea, baina intentzio guztiz jarritakoa, Julen Iriondo Retolazaren 3. tantoa. Bakarren batek galdetuko du, hau Abel puntuko txapelketan nabarmendu zenaren semea ote da ez, Loba. Ez, Loba, bai. Behan anaiena. Baina Abel ere ikusi izan dugu argazkietan eta mundu horretan oraindik sartuta da. Bai, lekitxo jogatu endun aurrerako serien, da, no, zan. Retolazak. Pelotako izena osabarena doka Retolaza. Orduan baina beste nivel bat dute. Gaina gustora jokatzen daz. Biban, ez da? Zer beruk, nire beste, aparte zirkuitoatik, beste Soser eta, bueno, Champions Amarin leitxe horit, David gustora, herri desberdinetan normali jokatzen lekuetan jokatu daue, eta Ederra, bipareta, Goixerrik, azpigarren puntua lortu du, 5 dituzte, Bailok eta Mantzizidorrek, eta atzean gelditzen hasita, Retolaza eta Uriel. Xistera torneoa ere martxan da, jokatu dituzte torneo batzuk, eta txapeldunen zerrenda hauxe, ekainean Markinan Antxonek eta Ibarluzeak irabazizuten, uztailean Elizondon Barina Garrenteriak eta Julen Mandiolak, abuztuan Kabanilasen Antxonek eta Jon Mandiolak, irailean Donibane Loizunen Antxonek eta Mantzizidorrek, irailean Lekeition, Goixerrik eta Ibarluzeak eta Mutrikun, Zuloagak eta Lazarok, tantoa gorri entzat, nabarmentzen ari dira 8. egin ondoren. Goixerrik Julen Iriondok eta Urielek irabazitzen, baina ikusten da, gaur oso zentratu etorri dizela bai Goixerrik eta bai Aitor Andonegi, pelota hori ez da izan ertza, korrik egun eta sartzea, eta sartu indau eta azkenean tantu indau. Pilak ondo kargota etorri dira honek eta ondo zentratu. Manzi. Erreboteatu egingo du Ekaitzek. Bazekien atzelaria bazetorrela eta saiatu da zubiaren egite, baina ez du lortu. Eutsi Andonegik. Bailo, moztu urrutitik. Goixerrik. Altura gehiago eman bertzion. Eskubiz Bailo, tanto. Hor Aitor eskatu ditzan, Goixer ez da jakinen dagoen Aitor. Pentsado bitxartera peloti jungo zala, eta horre Aitor eskatu batzan, ni bestot sartu ingo gara. Plante inotza, plante inera, beste pizka binurtu inda. Atzera pelota, Uriel Arera Llano. Manzi. Aztertuta zijoan pilota, ezin izan du Retolazak pilota saskian sartu. Bailo eta Manzirentzat 7. Urtin esti sartu jokun, bestik behotute daz da, nahi jokatzen espasa tantu itxen otzitzu itxeza, eta urdinek otzitzu indipizkat. Horre pare bat tanto itxen badu jarraian urdine, eta jokun sartuko dira, baina momentoz jokos kanpo daz. Falta egin du Iñaki Bailok sakez eta 9. Zenbatu du Goixerrik eta Andonegik osatutako bikoteak. 10. bila Mutrikuko aurrelaria, Retolazaren bikaeta ederra izan da. Lehen barrura bota dau eta Aitor Andonegi ondo engainatza aurrelari xe, baina Aitor Andonegi ailega inda eta gero tanto indau, eta ondo aldatu indau, armabiko bota dau eta ondo gutabe eta tanto indau. Lehen 5. eta 6. postuak erabakitzeko partidan, eztabaida txiki bat izan da sakearekin,
Epaileak nahastu egin dira eta falta mandute bipareta ateratzeagatik. Hemen kinielan binaka ezin alda bipareta atera, Felix? Ez, kinielan ez. Beti lehenengo jobida aurreko hormit. Huts orain Julen Iriondok. Zizeleko bardinin, Ezker Roman hor txipini dau. Eta ez dau sartu, da oingun be bardina. Bailoren sakearen zain aurrean Goixerri. Utzi Ekaitzek, Aitorri. Ondo jotakoa. Zabaldu egin zaio Iñakiri. Eskubiz. Goixerri, Ezker Horma ikutu. Pasau ez. Mantzi. Pelota zaila sartu du Ekaitzek. Eta Biurri jarri atzean. 10. 10 eta 4. Saria bikote bakarrak aterako du gaurko kinielatik. Gorsi ikusten oso sendo eta Rezepo bai. Baina, bueno, ni uste dut ondik urdinek jokun sartu bidaula eta tentuk ingo txula. Txokoan utzitakoa, iritsi Goixerri, aukera orain berak, oso ondo utzitakoa, iritsi eginda Uriel, eta ezin Andonegik. Txokoan saiatu dira tantoa egiten bi aurrelariak, eta ez dakit min hartu ez ote duen Goixerrik, errenka dator. Bai, ez da gipa. Zein dago? Orkatila. Orkatila indo, Akorrik egundani egun Ezker Roma. Spraia bota dezala esaten ari zaizkio. Eta ez dakit errepikapenean zerbait argitzeko modua izango dugun. Baina penalitzateke orain. Bai, gaina bere duken tantu. Eso es. Bai. Horri du. Bai, horri du txuri, Bota dugunien gaina be, Bai. Ja, berri du. Bitxor. Hor. Bai. Hor eskumeko enkia, hor etxen da, hor. Krak. Hor eskumeko enkia. Oso ondo jokatzen ari da, orain arte Ekaitz Mendizabal, Goixerri, eta penalitzateke mendik aurrera bere jokoak behera egitea ala beharrez. Bai, baina bere ondo babil eta, bueno, ikusiko dugu, beruan bai ur, bizet mineiz egiko dugu, baina jarretzeko moduan dago, zepena izango netzake. Errebote luzea, eta ez da ondo jarri, atore ondo. Denpori eukida dago, baina ez da jarri. Eskumi ondo rebotieten dago, baina ez da epini. Bederatzigarren tantoa, Bailo eta... Porak egon da, baina ez dago. Ezin dago urriña ritmo hartu. Ea nola moldatzen den, Ekaitz Mendizabal, Goixerri. Orkatilean lehen min hartu eta gero, sake bizia izan da. Ondo kendu dio. Errebotearen zain gelditu da Mantzi. Goixerri. Ez du ondo jokaldi egin. Eta okerrago. Ondoren Eskubiz mozten hasi denean Bailo, aukera ona zerrik aldu. Bai, gaina be osartuta moztu baliz Goixerri bera geldi da eta aurre atzera gota biduan. Topau atzeko hormie. Eta korrik ipine, jake badauka horrako arazu badauke korrik osaitxeko Goixerri aprobetxau, hori bota rebotera eta etorri dizela korrik atzea. Nola sakatzen duen Ekaitzek. Bildurrez. Bai, ez da bile. Ondo bota du. Oso ona, bipareta. Bai, ondo bota du, Eta jarraitu zein hartzen du, baina ondo botata, Oso ondo. Amaika Goixerrik eta Andonegik, 6 Retolazak eta Urielek eta 9 Bailok eta Mantzi Sidorrek. Hor da Mikel. Retolaza. Utzi Bailok eta utsa handia. Mantzi Sidorrek.
Eskatutza eta utzen dauk, kantxa erdi zen. Da, bueno, tanto bi jarraien da urdinek, eta, bueno, ikusiko dugu jarretzen bai pizkat horta. Julen Iriondo Retolazaren sakea. Donibane Loizungo Campos Berri pilotalekuan gaude Interjai torneoko final aurrekoa ikusten. Irabazten duen bikotea urriaren 6an Bilbon Deportibon izango da finala Antxon eta Ibarlutzearen kontra jokatzeko. Tantoa gorri. Laster sartzen saiatu da Retolaza etze pelota erraza. Eta hori elentzako niko txarra. Oso bat aurrera omazan hori eskatu legizion pelota hori, baina hor bitxartean da bizkat. Goixerri. Untzi Bailok. Sartzeko moduko ematen zuen arren. Arriskatu egingo du Goixerri, oso ona bipareta, oso ona. Baina ikusi dugu, Feliz, ezin duta dagoela eta zirte dozarte egingo du. Bai, hori moten da, usta. Justu da biela, ez dauke korrika itxiko gogorik, mine daukelako, eta arrisku hartu dau, eta perfecto bota dau, Ikaragarri izan da bipareta, baina sakean ikusten ari gara, zalantza hundiekin. Nikola bote egin ondoren pelotaren bila. Eta gero korrika egin behar aurrera. Bai. Harrapatu egin du, ontzat eman dute eta tantoa Goixerri berak. Asko balio zuen tanto honek. Lehen, eta korrika ezin nolein, bain du. Ze ondo botado dejada hori, oso ondo botado, baina. Ailega bain da. Bota egin aurretik sartu da eta gero zeinen ondo zabaldu duen. Ospatu egin du gainera tantoa. Erditik aurrera egin dute gorriek. Baina ikusiko dugu. Nola erantzuten dio norkatilak eta jokoa egiten uzten dio. Alde polita lortu dute, baina hemendik sufritzea egokituko zaie. Bailo. Rebotean Goixerri. Bote egin arazi. Ondo, zer pelota sartu, ez da erratza, Goixerri. Bueno, korrika hori ondo torriako, Bai. Zer hombre hone hasi de korrika bera beta. Bederatzira joan behar izan du pelotaren bila Goixerri. Aukera Bailorentzat zer nahi egiteko. Txaparen gainean moztu, eutsi Andonegi. Mantzi. Eskudu zorain Aitor. Bailo. Ederra, kanpora. Pena izan da errematea bikaina izan baita. Bai. Mote bane, tanto izango zala, baina azkenean kanpora junda. Amamoskarrena beraz gorrientzat. Bederatzi dituzte oraindik Bailok eta Mantzizidorrek. Ondo jonda pelotaren bila. Markatu ere bikain egin du, baina oso gutxigatik izan baldin bada ere. Pelota kanpora. Eta markagailuan aldeak gero eta handiagoa. Goixerri. Beragi errematea Retolazak eta beraiek egindakoak eta aurkariek utxe egindakoak. Feliz, 16. Bai. Oso serio hasieratik ondo hasi dira, gorxek. Tanto egitxik galtzen eta Aitor Andonegi pelota asko sartzen eta era Goixerri errematetan ondo eta, bueno. Amasei dauka, bueno, ondik dana dauka aukerizta. Ze igual edo zeinek etxen dago tanto bat obi etxen dago jarraian, berotzen dit eta igual tanto gizia etxen dago. Mikel Mantzizidor. Baina gorri zirentzat ondo sartu edaz. Okuan. Motrikuko atzelarietako bat, pelota gurutzatuz, Goixerri oso ondo, oraingoan arriskatu urtitik, baina txapapera tantoa aurkarientzat, 10garrena Bailo eta Mantzizidorrentzat. Bai, lehen ondo urtutza, baina ez. Hortik ez da ertza. Anaurrien hartzen duzunen lau kuadrutik aurra, bai, baina horre 7-8 kuadrutik
baten urten gotzu, baina normalien ez da urteten. Kanpoan aspaldiko partez Goixerri eta Andonegi beste bibikotea kantxa barruan. Giro polita daukagu gaur hemen. Campos Berri pilotalekuan. Interjaiko kinela ikusteko. Tanto urdinentzat. Ize sartu indau, baina ondo rebotaute, Julenek. Gaur arratsaldean nesken txanda izango da hemen Donibane Loizungo pilotalekuan eta datorren asteburuan Madriden 12etan eta 6etan bi emanaldi izango dira Konplutenseko pilotalekuan. Maite Ortiz de Mendibel eta Izaro Arbe izango dira, Magi Jauregi eta Koroe Irigoyen, Ziortza Landa eta Naroa Merino, eta Maialen Aldazabal eta Eneritz Lizardi. Datorren urriaren 6an, ez datorren asteburuan, baizik eta 15 egun barru Madriden, neskak ere ari dira Felix, poliki-poliki. Bai, postena gainabe, gainabe nivela duke, gaztiek mordozka badabi, krudanetan, eta euren artien hone jokatzie, ondo etorriko da, ezta? Goixerriren sakea, Bailok atzeratu, Andonegi, oso seguru ari da. Iñaki. Hoxe, ondo. Gehiegi arrotu du pilota hori eta Goiko Txapajo. Sartu horre bi pelota oso txarra sartutxu eta gero Goiko Txapara, suerte txarra. Iñaki Bailoren sakea. Retrolaza. Gora, errebotea, tantoa urdinentzat, ari dira poliki-poliki gutxienez bigarrenengana gerturatzen Retrolatza eta Euriel, eta hori lortuko balute, lehen biziko epila jo beharko lukete. Sakean Retrolatza, aurrean zain Goixerri. Sake ona, Andonegi. Retolaza, haide sartzeko esan dio atzelaria Goixerriri, txokoan ondo utzitakoa, iritsi da Retolaza. Andonegi. Bera egingo du pilotak eta gero gora. Meritua atzelariarentzat, agian txalo gehien Goixerrik entzun du, baina atzelaria oso lan hona egiten ari da. Bai, oso seguru da bile, Aitor oso seguru da bile, da, hori ondo torten ez da. Goixerri pagan aurri aukerak aprobetxau itzen dago, eta tantu moroska bat egin dago, eta, bentaja hori ikusten da ez da, 18, edatzi eta maike. Ekaitz Mendizabalen sakea. Osta, balekotzat eman dute epaileek, baina arrastoa etzuen urruti. Eraman Goixerrik, ondo jarri gainera, tanto. Kriston remoti din dago, Epaileak Garatz, Xalbat, Asier Uribe eta Gerard Iribarren dira gaur hemen. Profesionaletan bezala, 3 epaile afizionatuetan ere. Hemen otxuri da, 3 epaile itxeko, Beti, beste batzuetan, beste lekuetan bi itzen dago, eta inoz batek behin dago. Baina, hemen, lehena egualdin 3 epaile otozin beti, Retolaza, tanto. Ez da bide sakik entzen. Eta Retolaza horre bizkata aprobetxa dutzen da hori. Danak ez dutxuin tanto, ze beste batzua arrapa dutze, baina... Oraingoz Kinielan bi borroka ikusten ari gara. Bata Goixerrik eta Andonegik euren buruarekin eta bestea bigarren postuagatik. Urdinek egin ezkero harrapatu egingo dituzte Bailo eta Mantzisidor, eta gora begiratu beharko lukete orduan, baina huts egin du Retolazak eta tantoa Bailo eta Mantzirentzat, 12garrena. Kosta itxaku ezin daue jokun sartu. Ezin daue tanto politxe gozea eta ustabe utz. Bailo katerako du, Noaindarrak. Andonegi. Oso gora barruan.
goiko sarea eta... Ai. Ondo. Kontrakantxa libratu ditu Andonegik. Bera gainera. Bai, ze pelota sartu, ez da izan, pelota gatzi hori peloti, sartu bagarrik. Hori pelota gatzi, normali hori peloti, berak duten efektu eskampa urteleik erretz. Baina, sartu eta gero tantu egin. Hogeira iritsi dira, beste 5 tanto lortzen baldin badituzte, Goixerri eta Andonegi izango dira Bilboko urriaren 6ko finalean, baina oraindik lan asko da, 5 tanto egitea. Beste bi aurkariek ere helburu berbera baita aukate. Andonegi zabaldu egin du errebesez, tanto izango da. Bai. Andonegik errebotean lortutakoa. Hautsita dago kiniela une honetan. Bai, nik pentsatzen eman hori bino parejua jungo zile, Hasier ikusitxe gaina be, baina, bueno, gorrixiek oso serio hasi eta urdinek ez eurek urdinek iruazitzen, zau esan duzun, beste bi parejai, baina ez dut ikusten jokun sartzen urdinek. Eta gorrixe, eurek jokun da bize, oso ondo da bize, Aitor Andoni pelotai galdu barik, eta Goixerri ondo rematan da, bueno, bentaja hori, ono bentaja asko handixe dauke. Eta aukera handixe dauke, 8 tanto etxeko. Andonegi pausa bat atzera eman du Bailok, jokoan sartzeko asmoz. Andonegi errebotera doa. Huts Mantzik, ez zuen pelota ondo geldituko eta nola urten dagoen, hemen gero eta argiago kontuak, Felix. Bai, bueno, Goixerri nik esango neuke, horra horrien entxon da bera die eta gero julen horri irun hartien dauzela eta, bueno, Goixerri ona dauke, rebotietan ondo, tantu gehitzen ondo, eta ni usten da bitxoan, eta pausoik egon da. Bera pentsa da, minio gehiago asko, gehiago uten da pelota hori. On peloti niko berotuta dago, segueldi benuda eta peloti jaune elosi handizi hartzen dago. Pelotak adako horre izan da. Bai. Esaten abiena, Goixerri pasan urtien sistenako zirkuitoko txapeldun izan. Eta, bueno, peloti hon bitzet, kusi daue, peloti beste pelota bataz, goetua da bizen, horaz peloti horraz, igual ez da bizen gustora. Hori mi dago gaina be, baina espaldi, eta gustora espasa bez, eta beste pelota bat. Baina, itxura dauke, pelota bat atzatzen dago eta berakin jarretzen dago. 45 tanto jokatu dituzte pelota batekin, eta oraintxe erabaki du aldatzea, bikote urdinak. Retolazak eta Urielek lehen Bailo eta Mantzizidor harrapatzeko aukera alferri galdu dute. Orain sakearekin zer egiten duen Berritxoarrak. Mantzi. Uriel. Egin bertzaio, hasiera honetan menipein pelotari. Bai. Pelota barrixe da eta motela da, baina dauen beruakin ni usten dute laster bizitxuko dara. Harrapatu dituzte. Retolazak eta Urielek, Bailo eta Mantzizidor, baina este bikotea oso urruti daude. 22 tanto egin da, Goixerri eta Andonegi, 12an daude beste biak. Bai, ez da horren betzeko, bentaja handizi da ez da, baina behitxu motikun be, zer pasau zen, motikun ez da, Altxonek eta Mantzik gotala funtzien, eta Goixerrik eta 19 zeukan, eta 6 tanto jarraian iben. Ustera izan da errematea, esku-eskura eman dio Goixerriri, Mutrikuarrak atzen egin da du txitxakean tantoa. Ontzat eman dute. Bai. Iritsi da Urielen errebotea eta berriro lehengo tokira, oraingoan altura gutxiagorekin, baina eragingarriagoa izan da, pilotaka da, 23. gorrientzat. Bai, hor Julen Diondo kiboka baina. Hor kostau eukide urmabiko botateko moduen, no? Ez teiz, dejada botata jundan, ez teiz egin dauen.
eta gero, bueno, eraso indaue, zerak Goixerrik bere gartu dugu, zera, jokut, eskenin bat tanto. Beste pelota probatu dute, Gorrie, baina uste dut. Lehenengo peloti eurek gata dauna. 23, 12 eta 12. Bi tanto falta zaizkie finalerako txartela eskuratzeko, Goixerri eta Andonegiri. Mantzi. Bailo, moztu, Andonegi. No, tanto ingo dago, tanto ingo, ez. Eutxe egin dio eskubiz, Mantzik. Txokoan utzi, ez dira iritsi, ez. Aurrelaria, ez eta atzelaria. Txokoan luz, Goixerrik jarritako pilotaka da horretan. Oso arrezkitzu da, zera Goixerri, aurri nartzen dagoenin, bak izin bidauen. Azken tantoaren bila abiatuko da, Ekaiz Mendizabal Goixerri. Txaloak, Campos Berri pilotalekuan. Uriel. Ondo, Andonegi. Barrura, ezkerro ormaikutu. Uriel Arellanok atzera. Andonegi. Retolaza. Isiltasuna, Anibane Lutzungo pilotalekuan, tantoa jokoan dagoen bitartean. Bipareta ingo du urrutitik, tanto. Ikusi dago Goixerri preso hartu dago. Eta horma bitu bota du. Ondo, Amairu, Urdinek, Berde Kamabi, eta Gorriek 24. Sake ona. Bai. Isidor, erantzuna ere aparta, tanto izango da. Amairuna berdinduta. Bikoteak, tanto bakarraren faltan, Goixerri eta Andonegi. Bai, eskumiaz kriston peloto zurta dago, Julen jota korrik egun daurra, sartzekun erraz pasado gainetik. Goixerri kendu egin behar izan du pilotaren aurretik. Andonegi utzi. Bailo, ipareta, kanpora joango da eta finalean izango dira Goixerri eta Andonegi. 27 minutu pasatxo irandu kinielak eta Felix horixe gertatzen da kinieletan oso berdindu ateratzen bada, bikote batek ospa egiten baldin badu azkar bukatzen dela. Hori da, ezta. Baina hasieratik gehiago ondo hasi di. Banak izan, horre hongo zala normalein Julen Iriondo eta Uriel, ero Goixerri Aitor Andonegi horre hongo zide bat bestie petzeten nuen finalien. Danak zera partidutan bardine iben, laute bat, baina Gorrixiek askoz behobetu hasi di eta Urdinek sekula jokun ez dizartu. Jendea agurtu dute pilotariek eta berehala izango dugu bi irabazleekin hitz egiteko aukera. Hementxe dira mutrikuarrak. Lehen da bizi Ekaitz hartuko dugu eta ondoren Aitor. Kamera gerturatzen denean hitz egingo dugu bi protagonistekin. Pozik, Bilbon jokatzeko aukera lortu dutelako. Gaur hemen partida ona egin da eta bere kezkarik garrantzitsuena agian nola ote duen orkatila eta nola erantzungo duen zenbat igurtzi eman beharko dizkioten hemendik aurrera behar bezala egon dadin hilaren 6an Antxon eta Ibarluzea bertan izango dira. Antxon Alberdi gaur hemen ikusleen artean ikusi dugu, ondo ezagutzen dute bai pelotaleku hau
bai Bilbokoa eta baita aurkariak ere. Baina hemen egon nahi zuen Antxonek eta gertutik ikusi ditu aurkari izango dituen biak. Ea berehala Ekaitz Mendizabalekin hitz egiteko aukera izaten dugun. Bueno, Ekaitz, zorionak. Eskerrik asko. 12. tantoan, esan duzu, agian, finala kolokan geldituko da, min hartu duzulako. Bai, horre hankia trokau indet, horre dejada jatzea nahi nian, eta bai, hainbeste gauza paruzo buruti, baina holako zitatan segitxun behar da, baldin bazan hainbestezo, klaro, enoala segitxuko ez, baina holako zita importantan segitxun behar da, eta segitxu dugu, aitorrek, itzel joko dugu da irazin dugu, doan posiba Bilboko finaluntan notiarren. Behar bada arriskurik handiena, gero sakean izan duzu, iaia eskura ematen zeniola, ezin zenuen ondo sakatu? Ezin nuen ondo sakau, da etxen honien ere esfortzua gaizki, non ondo sentitzen hankia, eta bentsat saketan sartu nahi, saio nahi barruan sartzen, eta listo. Esan kenduta bentsat barruan sartu esatea faltaik, eta hobeto da, beti zaki eskute matia motzeo pasateatzea baino, eta hortan saio gara eta azkenian irazin du. Hala ere, korrika saio luze bat egin duzu, nik ez dakit nondik atera dituzun indarrak eta ahaztu egin duzu mina zenuela, ezta? Bai, hemen nik alnoan nahi indet, eta azkenian hor aion nahi batea, baina gero ikusi eta batzuk ezin itzala jun eta batzuk ere lain ditxutez, baina ez ondo eta posik. Hemen udan jokatu duzu, aurten, eta zoretzat plazera izango da, ez? Donibane Loitzungo hain pelotaleku historikoan jokatzea. Joder, bai, niri gaina pelotaleko asko uste desat, ze rematatzeak guan eta pelotiak osondo ertetzeu, osondo zabaltzen da, eta bai, frontiluzia, bizizia, pelota politxakin jokauta, eta bai, oso gustora men jokatzearen. Retolaza eta Uriel, zuen kontra eta beste bikotearen kontra irabazita etorri dira, eta azken momentura arte azken postuan ibili dira. Aurrekariek ez dute askorik balio horrelakoetan. Bueno, hemen kontraixuak gorrazian, ez? Baina, bueno, eurak ez diala euran maia honenean ibili pentsatzet, eta guk euran maia eskaz hori erakutze duena aprobetxau indu, baina baki udanok gaur erakutze duen maia ez dakela, ez? Maia asko gore jokatze duela, eta hori gaur geuk irazi duela. Bueno, finalean, Antxon eta Ibarruzea. Bai, partio politxa, ez? Hane pone irazintzizeun, baina Bilbon izango benetako finala, eta aukerak bakau, baina beurake bai da zela guten dan. Orkatilak lan emango dizula uste duzu edo igurtzi batzurekin egun batzutan sendatuko da? Ez dakit, ontsi ikusi bihar ez, baina nik uste pixkate handitxutat eukiketela, eta masaje batzuk eta igual hartu jarketela, baina ez da datorren hastian final hemendik bihaztea da, eta horrako perfektoten da Orkatila. Zorionak, Ekaitz. Eskerrik asko. Lehendabizi Ekaitzekin hitz egin dugu, eta orain beste finalista, txartela eskuan lortu duen beste pilotaria agurtuko dugu. Zorionak emango dizkiogu berari ere, txartela eskuratu ez ezik, partida handia egin duelako. Bueno, Aitor, zorionak zuri ere. Eskerrik asko. Bueno, txalori gozenenak behar bada aurrelariak entzungo zituen gaur, baina azte lan egin duen. Bek, esan duen moduan, partidu itzaila egin duzu. Bueno, ni nire partidik nire lan egin dut, beste eta nini ez duten izarren. Baina Ekaitzek meritu itxela. Ni pentsatzen momentu bat zen eutzingo zula pentsatzen. Hanka ez du bate ondo izan da, baina bai, eutzin dut da itxela, tartela. Etzarete gainera pixkat partidutik atera horrelakoetan gertatu izan da, ez? Bai, bueno, hanka bala eukita buruak lan asko itxau da, ni neu bentsat bildurtu nahiz, guzteko segin egongo etzalakoan harri nahiz, baina, bueno, mutil gorra eta segin duenek. Zer moduz hemen pelotaleko honetan eta? Egia izan da, azkenengo ondala bihazte jokatu hemen ustut, bai, da gaizki ez niretzat frontoi luzia, da gerratik enabil bate ondo, eta, bueno, gaur dan onda, Bueno, ez da bajalago permik. Kiniela jokatu beharrak eta batere kezkarik eta eragiten altzuen edo nahiago agian kiniela jokatu? Ni bastante tradizionala horretan partidua nahi aukeran, bueno, sistema hau da, zinke jaua. Bueno, zuek zuena eman duzue, baina beste bibikotek ez? Bueno, guk izan Ekaitzek ez dut zikenik ez, behiek ondia akatsa, agian akatze zente ondia bai. Nik guri egin gatu nahi zigeixin bat, ez dut besti egin zentrauta partiduan da hortzak onda.
Retolazak eta Urielek beste bibikoten kontra irabazi egin zituzten aurreko partiduak, gaur oso atzean ibili dira, eta ez dakit, zuek Alberdiren kontra eta irabazi egin zenuten, ez zote da seinale txarra irabazi izana? Guk Retolazena kontra galdu, Antxona kontra irabazi, baina finala beste partidu bat izango bat, eta beste frontoi bat, beste egun bat, saiatuko irabazten, dudik ez da, baina ikusiko. Bilboko bat txikixiagoa da frontoia? Ez da, nahi sekula izan da, ez dut bat metro gaitu, baina entzun duten atik ez da bat txikia, Mutrikon aldien da bintzat. Hau baino txikiagoa bintzat, bai? Hau baino txikiagoa artean, zingoak ejatu. Luzio ez da gila izan da, hortan gatu dela. Txapelaren bila, Bilbora? Bai. Baina ara helduzko ez da bueltaik. Opa, irabazi. Zorionak? Bale, eskerrik asko. Aitor Andonigiren hitzak izan dira, Feliz, zei iruditzen? Posik egoteko moduen ez da, finalien ongo dira, eta gaina joko honakin. Ikusiko dugu ekaitza honen orkatia ze pasetzen dan, biziar ikusiko dugu, gaur berotute, jogatu dau, jakin dau, lagatema dau, finala ez da laungo, da tanto pilo bat egin deukri dau, ze igual atzien gatu bazien tanteun, igual itxingoan, baina ikusi dau, aukera ondizia eduki daula finalain egoteko, eta, honen bat posi dauz, eta ikusiko dugu ze pasen aurkatiakin, bihazte dugu ez horre rekuperetako, eta ia. Beste entrevistatu bat badaukagu, Antxon Alberdi, kaixo? Haupa. Zer egiten du Antxonek hemen? Ni bestote Interjai txapelketako egun garrantzitsu bat zela, eta, bertako kide moduen, bestote apoieta torri bizala, eta, gero, jakingo zuen mogun, finalista ensalkatuta dugaz, eta, kontrarizuk ikusi eta atzaldi pa ez da. Espero altzen nuen, hain keniela erraza izatea? Erraza ez. Igual espero altzan goizerrik eta irabaztie, baina ez olako erreztasunaz, ez? Pentsetot batez beurdinek, eta bai bestie bai ez, baina batez beurdinek erregalo asko indabela, eta, kiniela baten hori parkaezina. Finala Bilbon izango da, zeini komeni zaio finala, aguarentxe esan digu Andonek berak ez duela sekula han jokatu, ez dakiela nolakoa den, zuk bai ondo ezagutzen duzu Bilboko frontoia, txikitatik aita ikusita ere izan zara. Bai ez dakit zeini ingotzen mesedo zeinik alde ez, ni deportion askotan egonaz, baina kantxa barruen inoz ez, nire Andonei monestotan inoz jokatu eta ikusiko, itxai izan mikotze eta berre sekretuk nun dugu izan eta lehin duko azirabazten. Ia partidu danak irabazita okerrezpanago, hauen kontra galdu zue bakarra ez? Bai hori da, ligila perfektu egu izaixe, azkenengo partidu detoka bakun goizerritan donein kontra, pon jokatu duen, eta bertan lehenengo zetabe irabazi duen, baina gero, euren azkenengo aukerie jokatu nahi zeben, eta arriesgabe ben, eta iruzetetan irazi oskuen, eta, finalien arantza horiatetako aukerie duen. Ordura bitartean partiduren jokatzeko asmorik bai, edo? Bai, gu beti gabiz martxan ez, aztin zier berritxun klubien partidu jokatzo guz, eta, markinen behin oze jokatzo gu, eta finaleko bezperan sistera ugarin zirkuituko berritxuko kinieli toketako, eta bai, frontoien beti martxan. Bezperan kontu zibili erko da minik hartu gabe ez? Bai, kontu zibiliko da, baina, hanbe badaz gauza jokuen, eta hanbe alegin baten biko da. Ea partidu hona egiten duzuen, eskerrik asko, Antxon? Bale, eskerrik asko. Antxon Alberdi, Ricardo notari handia izan zenaren semea, maila honean dabil, Feliz, azken urteetan aurrari honen txuenatzuk aipatu duzen bezala, Goizerri, Retolaza eta Bera aipagan bezala. Aparte, Antxon aurten ondo preparauta, etorri da, zirkuitun lehenengo doia, bentajakin, eta gero Interjaime finalea direkto junda, así que aurten oso mentalizaute eta oso ondo jokatzen hasi da. Pasan urtien igual finalea zan nahi egau, igual bizkat nautzeko lasaitxu zan asko horre semifinalien, eta aukera ondizi eukiban, 24 puntukin 25 txiko eta juteko finala, baina zaban lortu, baina aurten presto pila ondo kargautu etorri dela, eta bentaja hori deuke bai zirkuitun, da finalin Interjain. Badakizue, finala urriaren 6an izango dela, Euskal Telebistaren kamerak bertan izango dira, baina aurrez gogora ezagun neskak ere gaur hemen loitzunen arratsaldean 2 kiniela eta partida bat jokatzera etorriko direla, eta urriaren 6an bertan, finalaren egunean Madriden izango direla, euren ezaguarrien berri emateko. Bien bitartean sistera zirkuitoak ere aurrera jarraituko du,
Alberdik berak esan duen bezala, berritxun izango da, Noainen ere bai, Tolosan, Zumaian, beste txapelketa mordoa izango da hemendik aurrera afizionatu mailan, eta ea gaur baino partida hobeak ikusteko aukera izaten dugun, gaur baino gehiago jokatzen dute eta gaur galdu duten bi bikote binipen. Felix, eskerrik asko eta segi lanean. Bai, bueno ba, hor jarraitzuko. Besterik ez, arratsaldeon, Campos Berri, Pilotalekutik.